Kaixo, oraingo honetan komikokoz edo kolore-kolore jokua egingo dugu. Horretarako, orri bat, artaziak eta margoak beharko ditugu. Orria zuzen hartuta, ezkina bat tolestuko dugu, punta eta punta elkartuta. Soberan gelditzen den zatia moztu egingo dugu. Orratu bat geratuko zaigularik. Bi punta hauek elkartuko ditugu. Modu horretan, badugu gurutzea edo isa margotuta bertan. Orain, puntak tolestu behar ditugu erdira. Buelta emango diogu eta orain berriro ere puntak erdira tolestuko ditugu. Koloreztatzea tokatzen zaigu. Aukeratuko dugu kolore ezberdinak, 8 eta koloreztatuko dugu zati bakoitza. Koloreztatuta dugunean, atzekaldean frogak idatziko ditugu edo galderak, edo zenbaki bat adieraziko dugu hemen, eta horri batean aparte idatziko ditugu frogak. Bale? Baita ere, erabiliko dugu orritxo bat, gure izena jarrita, egoki burututako froga guztiak edo asmatutako galderen kolorea markatzeko. Modu horretan, lortuko dugu jolas guztiaren kolore guztiak asmatu ezkero, triviala osatzea. Kolore-kolore jolasa azalduko dizuet. Lagunak esaten digun zenbaki kopurua mugituko dugu eta tokatutako kolore bat aukeratuko du eta horren azpian txertatuta dagoen froga egin beharko du. Froga betetzen badu, puntutxo bat lortuko du bere koloretakoa. Modu horretan osatu arte kolore guztiak. Animo, ondo pasa!